Arratsaldeon eta ongi etorri. Dakizuenez, aste honetan 18. literatura egunak ospatzen ditugu. Barakaldoko hitza 21. Pasaden apirilaren 22tik maiatzaren 2 Barakaldoko udalak liburu eta literaturaren inguruan ekintza desberdinak antolatu ditu. Zuen gustukoak izatea espero dugu. Hauetariko ekintza batzuk liburu edo egile jakin batzuen inguruko hitzaldi eta topaketak dira. Topaketa hauek Clara Campoamor Zentro Zibikoan egiten ari dira. Publikoarekin, gela honetan, gomendatutako neurri sanitarioak betez, eta streamingez ere emititzen ari dira. Hemen egon ezin diren beste pertsona batzuei parte hartzeko aukera emateko. Ongi etorri, guztioi. Izan bezala, arratsaldeon denori eta eskerrik asko modu batean edo bestean literatur solasaldi honetara etortzeagatik. Gaurkoan aspaldiko iragarkiak zioen bezala, idazle gazte baina ez eskarmenturik gabekoa daukagu gurekin, Madiane Tzoperena Iribarren. Ez bakarrik idazle, bertsolari, kazetari eta feminista ere. Madiane Hendaian jaio zen 1984an eta gaur egun Lezakan bizi da. Topatu.euz desagerturiko gazte proiektu komunikatiboko kide ohia dugu, Berria egunkariko Baionako delegazioan egin du lan, kazeta horretako iritzi artikulugilea izan da, eta egun gizarte antropologiako ikasketak bukatu ditu, eta Berriako kazetari ari da lanean Euskal Herria sailean. Ezen bezala, Madiane bertsolaria ere badugu, 8 urte zituelarik, erraz esaten da, iazan, nik 8 urte nituenean justu ari nintzen ikasten korapiloak nola egin zapatiletan eta Asterizen komikiak irakurtzen. Madiane 8 urterekin hasia zen jada bertsotan, bere aizpa Hendaiako bertso eskolan zebilela animatuta. 2012an Xilaba, Ipar Euskal Herriko bertsolari txapelketan parte hartu zuen. 2020an Xilabako 3. kanporaketan nagusitu zen. Eta hori guztia gutxi balitz, 2020an bere lehen eleberria argitaratu zuen, ene baitan bizi da izenekoa. Urte horretan bertan Igartza saria irabazi zuen, Ezerran inori izeneko eleberri proiektuarekin. Beraz, ziur gaude hemendik gutxira aukera izango dugula bere liburu eta proiektu gehiagoren berri izateko, eta ziur nago hemen gauden guztiok horretarako irrikitan egongo garela. Besterik gabe, zuekin guztiekin Madiane Tzoperena Iribarren, eskerrik asko etortzeagatik eta ongi etorria. Bai, arratsaldeon eta eskerrik asko zuei gonbidapena egiteagatik. 8 urterekin bertxotan hasi nintzela esatea uste dute asko esatea dela, bertso eskolan bai, baina jolasean eta aritzen ginen hitzekin ezertan baino gehiago, baina... Behintzat grina bazenuen gara hartan. Bai. Izotza apurtzen hasteko, hasiko gara liburuaz berbetan, eta izotza apurtzeko, ze hobe izenburuaz berbaitea baino. Sakonduko duzu horretan, eta, spoiler pixkat egingo dut agian, orduan estali belarriak eta mututu audia badazpada, irakurriko dut amaierako pasartea, eta horren arira komentatu nahi duzuna. Garai bateko testigantzekin osaturiko testua da saiakera umil hau, gerla ondoreneko garaian, Ipar Euskal Herrian eta Frantzian bizitako emakume batena. Baina ahotsa dauka barnean kolpeka eta ez dio lanean uzten. Bide txarretik zoaz, Mari, zergatik bada. Urrunegi zoaz, utzipakean, idazten segitu nahi izan du, baina idaz makinak ez dio utzi. Amatzi, zure baitan bizi da, Mari. Zer? Zure baitan? Ene baitan? Tupustean izildu da ahotsa eta pantailari zo egin dio. Amatzi, ene baitan bizi da. Ez dakitzen zurik ote duen, baina alase hasiko du idazlana. Zer komentatu alduzu izenburuaz?
bueno, spoilerra induzula garbi dago. Baina, bai, bueno, hola bukatzen da liburua eta liburuaren bukaerak ematen dio izenburua liburuari, eta pixkat horra aipatzen den idazlan hori edo izango litzateke, bueno, protagonista nagusia denak magik egin behar du lan bat bere ikasketa bukaerako, bueno, ikasketa bukaeran eskatzen dioten lan bat egiteko, eta orduan abiatzen da gai bat behar du, eta hor deskubritzen du bere amatxi bilizela gaztetan neskame edo neskato lanetan Ipar Euskal Herrian eta Frantzian, ez? Eta orduan, pixkat hori da liburuaren hasieran gertatzen dena, hori deskubritzen du magik, eta orduan hasten zaio bere amatxiri galdetu nahian nola ibili zen gaztea zenean Ipar Euskal Herrian eta Frantzian lanean, ez? Eta liburu osoan zehar, magi doa bere amatxi Josefinari galdetzen, baina amatxik ez dio berak nahi duena erantzuten, gauzak ezkutatzen dizkio, ez du oroitu nahi, ez? Bueno, pixkat, liburu osoan zehar badagolako gatazka bat biloba eta amatxiren artean, eta bukaeran ja irakurri duzun pasarte hortan, magi berriz Parisera bueltatzen da, iraila delako, eta ja uda bukatzen da, eta horren tokatzen zaio berriro Parisera bueltatzea, eta hori da idazten duena, ez? Azken batean, bueno, ez du lortu amatxik nahi zuen guztia kontatzea, baina ene baitan bizi da horrekin adierazten nahi dena nolabait, amatxi magiren baitan bizi dela, ez? Eta bere bidez jasotzen dugu amatxiren berri, eta bueno, hori da liburu osoan zehar eta agian bere nortasunaren zati bat ere horretan amatziren bizipenetan dagoela oinarrituta edo sustraia hor dagoela. Hori da, bueno, nik uste dut bakoitzak bere interpretazioa egin dezakela, ez? Baina liburu osoa bada pixkat jolas bat, ez? Orainaren eta iraganaren artean, magiren eta amatxiren bizipen asko errepikatu egiten dira, eta pixkat jolasean doa liburua denbora guztian, ez? Agertzen zaigu magiren gaur egungo pasarte bat, gero agertzen zaigu bere amatxi Josefinaren gaztetako pasarte bat, eta saiatu naiz denbora guztian paralelismoak edo topatzen, ez? Bi pertsonen artean, eta nolabait ikusten da, naiz eta oso garai ezberdinetan bizi izan diren bi emakume hauek, azkenean, bueno, bat 50. hamarkadan edo kokatzen da, bestea gaur egun. Naiz eta gauza pila bat aldatu diren 50. hamarkadatik gaur egun arte, gauza batzuk errepikatu egiten dira, ez? Eta pixkat errepikatzen den historia hori ere nolabait erakutsi nahi nuen. Liburuaren zeharkako gaietako bat izan daiteke nolabait gatazka politikoa horren beste ezagutu ez duen belaunaldiaren bizipenak edo plazaratzea? Agian galdera potolo egin da. Esan dizut galdera zailak ez dizutela egingo, baina bueno, hori salbuespena da. Bai, bueno, hori Jose Luisen pertsonaiaren bitartez igual ikusten da, ez? Bai. Bueno, uste dut, liburu orokorrean badela memoriaren inguruko liburu bat, nola familian askotan ez dizkiguten kontatzen familian gertatu izan diren gauzak, ez? Uste dut hori adibidez oso garbia izan dela 36ko gerraren kasuan, nola gerra garaiko gauzak pila bat ezkutatu diren, zeuden minengatik edo bestelako gauzengatik. Baina, bueno, beste gai batzutan ere bai uste dut familietan askotan isiltasunak egoten direla, ez? Eta liburu honetan hori agertzen da, ez? Eta bi pertsonaiaren bitartez esango nuke agertzen dela, dago Josefinarena alde batetik, bere bilobari ez diola kontatu nahi neskame bezala lanean aritu zela eta hori, eta gero dago Jose Luisen pertsonaia, Josefinaren semea eta magiren aita dena, errefuxiatu politiko bezala joan zen beratik Donibane Lohitzunera bizitzera, eta berari buruz ere ez daki asko magik, ez? Eta hor badago nolabaiteko kontraesan bat edo, eta da magi zientzia politikoak ikastera joan dela Parisera, eta interesatzen zaio alderdi politikoa handien politika hori, ez? Baina gero ez daki bere aita errefuxiatua izan zela, ez zaio asko interesatzen
bere bizitza, eta, bueno, agertzen da kontraesan hori, nolabait. Ez dakit erantzun dizu, baina galdetu berriro. Nola ez. Beste galdera bat, bueno, Mari da eleberriaren protagonista, eta, bueno, esan dezakegu eleberrian zehar eraldatu egiten dela, eta eraldaketa horren adierazleetako bat niri behintzat iruditu zitzaidan dela mutilekiko menpekotasuna, esan dezakegu, menpekotasun horretatik askatzen dela agian, eta, bueno, azpimarratu nahi nuen pasarte bat, 75. Orrialdean dagoena, esaten du horrela. Marik bere burua gorroto du bertzeren arabera jokatzen duela sumatzen duelako. Bertzeren arabera ez, mutilen arabera, erraz maite mintzen delako. Ematen dio maitasun pizka bat norbaitek eta harengana egiten du salto, arrainek zarera nola. Eta gero ezin askatu. Agian aitak etziolako alakorik eman sekula, mimorik, bezarkadarik, atentziorik, psikologia merkea da. Ez dakit zer kontatu alduzun evoluzio horretaz. Bai, pixkat zuk azaldu duzuna ez. Nik uste dut, bai Magiren pertsonaia eta bai Josefinarena badirla bi pertsonaia pixkat bakoitza beraien belaunaldiaren ordezkari edo izan daitezkenak, ez? Alde batetik daukagu Josefina, emakume heldua da, zahar bat, landa eremukoa, gaztetan oso gogor lan egindakoa eta orduan badauka nolabait izaera gogor bat egiten du egin behar dena bezala, ez? Ez du erakusten bere bilobari ere ez dio maitasuna oso modu argian adierazten, badauka olako itxitasun bat, edo kanpora begira naiz eta gero beste keinu batzuen bidez erakusten dion maitasuna, ez? Hori izango litzateke pixkat Josefinaren pertsonaia eta Magiren aldiz, bada gaur egungo gazte belaunaldiaren ordezkari edo izan daiteken pertsonaia bat, nolabait aukera askatasun batean ematen du jaio garela eta denetarik egin dezakegula, baina hor aukera askatasun horren baitan segiten dute trampak egoten, ez? Eta bada pixkate pertsonaia bat inoxentea, dena gaizki ateratzen zaio, inertziak eramaten du pixka bat, ez? Eta harremanetan ere pixkat hori gertatzen zaio, ez? Hasten da mutil batekin hasieran Parisen dabil, Julian. Eta ez zaio joaten metrora agurtzera, ez? Eta eskusa bat asmatzen dira, metroa galdu dula. Gero badoa eta Aimar ezagutzen du beran, eta hasten da berarekin harreman batean edo, baina deskurritzen du Aimarrek bikotea daukala, ez? Eta babil pixkat hor korapilatuta mutil horiekin, eta azkenean erabakitzen du horiek alde batera uztea, eta gero, Baionako festetan azkenean neska batekin liatzen da, baina hor ere azkenean esaten duna da, ja ez dula ezerriak nahi ez neskez eta ez mutilez, eta nik uste dut bukaeran laguntasun harremanek irabazten dutela nolabait, ez? Joselin izeneko beste lagun batekin dauka harreman polita, bukaerako estena batean berarekin afaltzen du eta despeditzen da, eta nolabait elkarri adierazten diote berriz ikusiko dutela elkar, eta gero Amatxiren eta Magiren artean dagoen harremana eren ustez da polita, ez? Hasiera batean pixkat komplikatua dena igual, ez? Amatxik esaten dio baratzean lan egin behar duela, baina Magi joaten da parranda itera, berandu bueltatzen da, orduan ez ditu lanak behar bezala egiten, lo gelditzen delako, orduan, hasieran olako tentsio bat dago bi pertsonaien artean, baina liburu aurrera joan ala, nik uste dut ikusten dela, harreman polit bat sortzen dela bien artean, eta izaeran ere antzekotasun batzuk dauzkatela biek.
Bueno, aitortuko dut urrengo galdera Ikerri hartuko dio dela maileguan, eta bada liburuan zehar dauden hasieratik liburuan dauden referentzia musikalen inguruan, hemen hasieran badago Estrikaiaren abestiaren pasarte bat, gero liburuan zehar badago ere Berritzarraken abestiak, eta bestalde badago ere referentziaren bat eleberrian zehar kuadrillarekin daukan arazo ez edo batzuk musika komertziala edo nahiago dutela, berak nahiago musika alternatiboa eta horren inguruan sakondu alduzu? Bai, uste dute pixkat nahi gabe atera zaidan gauza bat dela musikari referentziak egitea liburuan, oso musika azalea naiz, eta orduan nire bizitzan oso presente dago musika, ez? Eta orduan nahi gabe sartzen dut musika liburuan ere, ez? Eta horretaz aparte, saiatu naiz referentzia musikalak sartzen, pixkat Magiren belaunaldikoak izango liratekenak, ez? Berritzarrak entzuten du, momentu batean Olat Salvador entzuten du ere bai kotxean doala, Bizioren kanta bat ere entzuten da, justu Lapurditik doanean eta Bizioren kanta hori ari zaio Ipar Euskal Herrira doazen turisten inguruko kanta bat da, ez? Euskal Herria ez da salgai aipatzen du. Pixkat, gero tabernara doa eta Bomba Estereoren beste kanta bat, Fuego, ez? Eta horrekin ere olako jolas bat egiten du, ligatzen ari delako Aimarrekin, eta sua, eta ezagizer, eta, laguntzen dite musikaren aipamen horiek laguntzen diaten eri girotzen estena horiek, ez? Hori, adibidez, tabernan daudenean, edo kotxean, edo... Bai, uste dute beste baliabide bat gehiago dela, ez? Paisaia deskribatu dezakezun bezala, egoera bati melodia bat ere jarri ezaiokezu, eta, Esan duzu, bere belaunaldiko musika badela, aldi berean ere oso heterogeneoa esan dezakegu. Olat Salvadorretik Estrikaiara alde handia dago. Bai, Estrikaia liburuan novelan bertan ez da agertzen, aipu bezala hartu dut, bai, gustatzen zaidan talde bat ere bai, eta aipu hori asko gustatu ditzen, bizitza etorriko da eta zure begiak izango ditu. Zen pixkat, ene baitan bizi da horrekin adierazi nahi dudan hori esateko beste modu bat iruditzen zitzaidan, ez? Azkenean, bakoitzak norbere ikuspegitik ikusten ditula gauzak eta gure ikuspegiaren araberako gauza gertatzen zezkigula ere bai, eta, ez dakit, gogo eta horiek. Behar handia alzenuen neskato joandakoen zezkenean hori bada gai potoloetako bat liburuan. Neskato joandakoen bizipenak bildu eta hori buruz idazteko? Bai, hori izan zen abia puntua liburuarena, eta hasiera batean idazten hasi nintzenean Magi etzen existitzen hasieran, Josefinaren pertsonaia izan zen sortu nuen lehendabizikoa, baneukalako kezka hori, ez? Banekien Bortzirietan eta Baztanen, eta Malarrekan ere uste dute, emakume pila bat ibili zirela 40. hamarkadatik hasita 70. hamarkadara edo Lapurdin eta Frantzian neskame bezala lanean. Nik hasiera batean horren berri izan nuen gure amatxire horrela ibili zelako, Ziburun eta Donibane Loitzunen ibili zen bera neskame lanetan, bere aizpa batzuk ere hola ibiliak ziren, eta etxetik nik jasotan euskan historia biek, ez? Gure amatxi ez da Josefina bezalakoa eta ez daukainolako arazorik kontatzeko kontu horiek, ez? Eta orduan, nik aspalditik baneuzkan paper zati txikitan jasota historiak, ez? Igual, amatxi kontatzen zidan ez agizter, eta hau apuntatu behar dut bazpare, eta honekin zerbait egin behar dut, ez?
Eta gero, Jon Abrilek egin zuen dokumental bat ere, uste dut 2016an atera zuela, oso ongi da ona, bertan jasotze ditu neskame ibilitako batzuen testigantzak, burtziritakoak eta baztangoak. Eta egia da, dokumental hori badagoela eta oso ongi dagoela, baina iruditzen zitzaidan alere etzela gai bat asko aipatzen zena, ez? Ikusten nuen eskualdeko beste gai batzuk askoz gehiago aipatzen zirela, ez dakit. Adibidez, Ameriketara hartzai joan ziren gizonezkoei buruz, daude liburu pila bat, kontakizun pila bat, edo kontrabandoan aritu ziren mutileen historiak, kriston pilak izkigu, naiz eta kontrabandoan adibidez emakumeak ere bazeuden. Baina iruditzen zitzaidan neskatoen edo neskamen gai hau zegoela pixkat itzalean, eta interesgarria iruditzen zitzaidan zerbait egitea horrekin, ez? Nik uste dut ez dela kasualitatea historiak itzalean gelditu izana, alde batetik emakumeak zirelako eta historian zehar emakumei nire ustez ikusgarritasun gutxiago eman zaielako eta beraien historiak gutxietxiak izan direlako eta hori bera agertzen da pasarte batean ere, ez? Josefinak momentu batean Magiri esaten dio berak bizi izandakoa ez dela importantea, ez? Eta orduan aber zer ari den egiten lan bat horri buruz, ez? Nik uste dut hori dela, historian zehar etzaio eman garrantziarik, guk geuk ere askotan ez dugu garrantziarik ematen gure buruari, eta nik eman nahi izan diot garrantzia hori, ez? Eta, esaten nintzen hori, emakumeak izateagatik nire ustez dela parte bat, eta beste parte bat ere nire ustez izan daiteke egiten zituzten lan motak, ez? Azkenean, joaten ziren etxeak garbitzera, umeak zaintzera, eta olako lanak duela gutxira arte ez dira bat ere balioan jarri, ez? Azken urtetan nik uste dut mugimendu feministak zaintzaren inguruko diskursoa eta ari dela garatzen, eta horri esker igual balioa ari zaiola ematen zaintzari, baina orain dela gutxi arte ez, ez? Eta orduan nik uste dut, igual etzela zerbait heroiko bezala ikusten, neskame bezala joatea, ez? Esan duzu zure benetako amatzik ez zuela arazorik guzti horretaz hitz egiteko? Ez, biziri dago, eta ez doka, askotan hitz egin dute berarekin hortaz, eta liburu idazten ari nintzen bitartean pila bat lagundu zidan, ez? Egin nolako dokumentazio lan bat idazteko, ez bakarrik neskamein historioi buruz, baita ere garai horretako testu inguruari buruz, ez? Baina beti neuzkan zalantzak, ez? Azkenean, niri urrun gelditzen zaite 50. hamarkada, eta naiz eta zuk liburuetan irakurri garai horri buruzko gauzak, ez? Ni behintzat beldurra neukan hanka sartzeko, ez? Eta ea ez zote nuen ongi islatuko garai hori edo, ez? Eta orduan askotan joaten nintzen beraren gana, eta galdetzen izkion txikikeriak askotan, ez? Ez dakit, bazen euskaten plastikozko poltsak, edo ez dakit zer, hau nola zen, edo holako kontuetan lagundu nahu. Eta zer esan du liburuaz? Jakinaloa da. Bai, kontatu nionean idazten ari nintzela, nik uste dut ilusioa egin ziola. Gero, Josefinarekin hortan adibidez badauka antzekotasuna, eta ez da oso emakume espresiboa edo, bada oso... Nik uste dut landa eremuko jendea adin hortakoa asko badirela perfil hortakoak, ez? Nahiko itxiak, ez oso espresiboak, eta, nik uste dut ilusioa egin ziola, baina ez zian gauza hundirik esan. Eta gero liburu argitaratu zenean eman nion, eta eskertu zian. Gero egia ez dokala batero ohiturarik irakurtzeko eta gutxiago euskaraz, eta uste dut ez zula bukatu, baina, esfortua eskertzen diot alere. Eta ze punturaino dago fikzionatuta eta ze punturaino ez, Josefinaren bizipenak? Bai, hori da jende pilate galdetzen diana, ez? Azkenean, badelako pixkat nire historiare bai, ez? Eta kontatzen dudanez, ni eta nire amatxi eta Magi eta bere amatxi, ez? Eta,
horre, bai, jendeak beti egiten dizu galdera hori ez, baina, bueno, gehiena fikziozkoa da, bai, oinarri bezala hartu nitula, bizipen horiek ez bakarrik nera amatxirenak, baizik eta adibidez Jon Abrilen dokumentalean agertzen diren beste neskatoenak, eta bueno, egon nintzen beste olako emakume batzuekin, eta horiek izan ziren pixkat oinarria edo, eta gero horietatik sortu nituen istorioak, ez? Eta gero azkenean, idazten zoazen heinean, iristen da puntu bat, bueno, idazten duzula pixkat liburuak eskatzen dizuna bezala, edo ezakit, igual batzutan gertakari erreal batzuk ez zaizkizu ongi gelditzen liburuan, eta orduan hobeto da asmatzea, eta bueno, pixkat komeni zaizunaren arabera. Eraldatzen dituzu gauzak oinarri reala mantenduta, ez? Bai. Urrunduko naiz agian pixkat liburuaz, baina gero bueltatuko gara. Esan dut aurkezpenean Hendaian jaio zinela, baina gaur egun Bortzirietan bizi zen. Ez dakit, irudipena daukazu eskualde horretan batez ere, ze agian hegoalde eta iparraldeari buruz orokorrean hitz egitea asko orokortzea da, baina irudipena daukazu eskualde horretan, adibidez Bera eta Sararen artean, gaur egun harreman gehiago dagoela, lehen baino, edo gutxiago, edo... Lehen baino gutxiago ezakit. Nik uste dut badagola, harremana, bueno, lehen bazegola eta gaur egun ere badagola, eta pixkat hori islatu nahi izan dut liburuaren bitartez ere, ez? Magiren pertsonaia azkenean bueltaka dabil Lapurdin eta Nafarro artean oso errex mugitzen da, mugarik ez balego bezala ia, ez? Eta uste dut badaudela harreman horiek orokorrean gure eskualdean, bueno, jende guztiak ez dauzka ere, esan dut, batzuk igual gehiago ibiliko gara alde batera eta bestera bueltaka, igual kontzientzia bat ere badukagulako eta nahi dugulako mugarik ez dadin egon, ez? Baina egia badaudela harreman naturalak bestela ere, eta ikusi besterik ez dago urte honetan zenbat eragin digun mugaren itxierak, ez? Koronavirusari aurre egiteko edo muga itxi digute eta bueno, jende pila bat joaten da lanera, ezakit, Beratik Sarara, Saratik Berara, eta muga horrek zenbat eragin digun, ez? Orduan, bueno, liburuan zentzu hortan nire ustez islatu dute realitatea pixka bat, baina igual trampa pixkat ere egin dut, nire gustatuko litzaidakelako irudikatzea mugari gabeko Euskal Herri bat, eta hola saiatu naiz irudikatzen. Gero, bueno, bai eta ez. Bueno, hurrengo galdera hartuko diot maileguan Alasneri, hala esaten du, unibertsitaterako lanerako datu zehatz askorik Josefinaren gandik lortu ezarren, zein da zure ustetan Marik amatzirekin zeukan harremanetik jaso zuen irakazpena? Galdera zaila. Bueno, hau ez da nirea, ez bota erruan niri gero. A ber, zein da errepikatu? Unibertsitaterako lanerako datu zehatz askorik, Josefinaren gandik lortu ezarren, zein da zure ustez, Marik amatzirekin zeukan harremanetik jaso zuen irakazpena. Zein da irakazpena amatziren harremanetik oinarrituta. Nik uste dut bere izaeratik igual ikasten ditula gauzak, ez? Eta adibidez horre niretzako polita dira adibidez baratzean dauden bitartean gertatzen diren estenak edo, ez? Amatxik erakusten dion baratzeko nola emar diren gauzak eta adibidez momentu batean daude hilarrak uste dute ereiten daude, ez? Eta magi, ez dakite gau pasaz dagoen edo nekatuta dagoen edo zer, eta hau dena erein behar dugu, eta
eta matxik erantzuten dugu, ez badugu ere egiten ez da aterako, ez? Eta olako kontuak, ez? Bueno, pixkate, eta hor pasarte baten ere hori azaltzen du, eta nolabait, Josefina bada emakume bat ikasketarik izan ez duena, eta ez duena izan aukerarik lanean pasatu duena bizitza osoan, baina aldi berean bizitzari buruz gauza pila bat dakizki eta erakusten dizkio bere bilobari eta ez. Hori zen galdera, gero hori, bere neskame garaiko gauzetaz, azkenean ez dio gauza hundirik kontatzen, ez? Eta guri agertzen zaizkigun pasarteak dira, flash moduko batzuk, eta hortxe hola gelditzen da, pixkate airean edo. Bueno, baratza aipatu duzu, eta hor agian ere bada islatzen da belaunaldien arteko arrakala edo esan dezakegu, eta baita baratzarekin nolabait desagertzear edo desagertzeko bidean dagoen mundu bat baserriarena eta. Ez nuke esango, hainbeste desagertzear... Desagertu bai, horrean ari dena, gehiagia baina gure eskualdean eta oraindik badago ohitura handia eta jende asko dauka baratzean naiz eta lan egin beste zerbaitetan, ez? Eta, etxerako kontutarako eta... Bai, ez dakit. Bueno, beste galdera bat, hau Koldori hartuko diot maileguan, bere onespenarekin. Zergatik esan zion Andreak Josefinari emateko pasaportea? Hor erakutsi nahi izanuna zen tentsio egoera bat Josefinak lan egiten duen familia aberatxo horren eta Josefinaren artean, ez? Azkenean, neskame edo neskatoi buruzko informazioa bilatzen ibili nintzenean eta Jon Aurrilek bere dokumentalean ere hola agertzen du, oso egoera diferenteak egon ziren, ez? Zeuden emakume batzuk kontatzen zutenak oso gogorra egin zitzaiela lan horiek egitea, azkenean 14-15 urterekin zure herritik alde egitea, ez dakit nora joatea beste batzuen etxera lanera, 24 ordu lanean, eta gainera etxe horretan ez bazaituzte ongi tratatzen, eta gertatuko ziren historia pila bat, ez? Hasierako pasarte batean ere agertzen da holako bortxaketa bat, egoera zailak bizi izan zituzten emakume askok, eta beste askok kontatzen zuten aldiz askatasun bat ere bazela neskame bezala joatea Lapurdira edo Frantziara lanera, azken batean Hego Euskal Herrian frankismoa zegoelako garai hartan, eta orduan iparraldera edo Frantziara joatea zen beste gauza batzuk ikustea, beste askatasun batzuk, gainera soldatapeko lan bat egitea, ikusten nun zeudela emakume perfil diferenteak neskame bezala lanera joandakoak, baina nik aukeratu nuen egitea, Josefinaren pertsonaia izatea, hori, pixkat egoera zailak biziko zituen pertsona bat, herri min handia daukana, ez, beti oroitzen da bere etxeko ez, bere herriaz, eta hola. Eta pasaportearen azkenean, hori, nagusiak eskatzen dio pasaportea azkenean, pasaporteak entzen bazizuten garai hortan salduta zeunden, ez, eta pixkat hori da, ez, kendu nahi dio, berak daukan gauza importante bat, eta azkenan nola dagoen salduta, ez, bere jabearen etxean edo. Ondo baderitzozue, streaminga hemen amaitutzat emango dugu. Eskerrik asko hor zarearen bestaldean egon zareten guztioi. Eskerrik asko Maiane Tzoperena Iribarreren ene baitan bizi da eleberriari buruzko solasaldi hau jarraitzeagatik, espero dugu zuen gustukoa izana, eta hurrengo arte. Eskerrik asko zuei.